Bideo honetan azaltzen da nola lortzen den odola eskuko atzamarrean ziztada eginez, eta nola inpregnatzen den paperezko txartelean laborategiko analisiak egiteko. Beharrezko materiala: txartela, lantzeta automatikoa, desinfektatzailea, gasa esterila eta esparatrapua. Txartela leku lehor, fresko eta ilunean gorde behar da. Eta erabili aurretik egiaztatu iraungitze data ez dela pasatu. Baldintza horiek betetzen ez badira, gehiago eskatu beharko dituzu. Ziztada egin aurretik eta odol flusua errazteko oso garrantzitsua da zonaldea berotzea. Atzamarrean masajea emanez, baina gehiegi eztutu gabe. Lagungarria izan daiteke eskua ur beroko txorrotaren azpian jartzea. Zonaldea desinfektatu eta gasa batekin ondo lehortu. Lantzetarekin ziztatu. Normalean hatz luzean, alboetako batean. Kendu lehenengo odoltanta gasa erabiliz, eta utzi beste odoltanta handi bat sortzen. Txartelaren aurrealdea odolaz inpregnatu behar da. Atzealdea inoiz ez. Hurbildu txartela odoltantara, aldela atzamarra ukitu gabe, eta utzi odola txartelean zabaltzen. Ukitu bakar batean, zirkulu bakoitza bete arte, baina gehiegi inpregnatu gabe. Hobe da, bi zirkulu behar bezala betetzea guztiak txarto baino, odol gutxiegi edo gehiegi jaso delako. Txartelaren bi aldeetatik odola ikusi behar da. Ziztadaren zonaldean gasa batekin presioa egin, odoljarioa eten arte. Txartelean idatzi behar dira izen-abizenak, identifikazio kode korporatiboa, jakinez gero, eta lagina noiz hartu den. Pazientea identifikatzeko etiketa ere erabil daiteke. Lagina egokia izateko zirkuluak ondo beteta eta behar bezala inpregnatuta egon behar dira. Hauek dira ohiko akatsak. Txartela gehiegi inpregnatzea odolarekin. Behar baino odol gutxiegi jasotzea probak egin ahal izateko. Zirkulu berean ukitu asko egotea. Lagin lausotua, ondo ikusten ez dena, hainbat arrazoirengatik. Adibidez, odola lehortu ez delako, txartela behar bezala lehortu ez delako, plastikozko poltsa batean bidali delako. Jarraian, benetako laginak erakutsiko ditugu. Egokia, gain inpregnatua, kantitate eskasekoa, ukitu ugari dituena eta lausotua. Txartela giro temperaturan lehortzen utzi behar da 3 ordu gutxi gora bera. Bero, hezetasun edo eguzki argi zuzenaren eraginpean jarri gabe, paperezko gutunazal batean bidali aurretik. Ezin da plastikozko poltsarik erabili. Lagina hartu eta hurrengo 24 orduetan bidali behar da laborategira beranduenez.